uste dut gure gaurko gonbidatuari ez omen zaiola edo hitza gustatzen. Bera musikari izan zitekelako, edo ilustratzailea, edo diseinatzailea, edo koro zuzendaria. Baina nahiago du musikari izatea, eta ilustratzailea, eta diseinatzailea, eta koru zuzendaria. Inge Konde du izena, eta berarekin prestatuko ditut babak aurrautzakin, eta kale kurruskariarekin, eta ez edo biak egingo ditu. Kaixo lagunak, eguerdion, eta Inge ongi etorri, zer moduz? Osondo. Osongi. Bueno, ilustratzailea zea, diseinatzailea, koru zuzendaria, eta zenba gauza gehiago bai. Hori. Horrekin geldituko gara? Musikagilea. Musikagilea. Bai. Ados. Baina, bueno, pentsatzen dut hoi guztiakin batean bai zukaldean tokatzen zaizula noiz ibiltzia, ezta? Bai, sukaldatu egin behar dut egunero. Egunero? Bai. Orduan behar du, beste gauza bat gehiago harrapatu dio. Beste bat txintxilik hautziko alde hortikan, ez? Momentuz, hori bakarrik. Hori bakarrik. Bueno, ez da gutxi, ez da gutxi, Bueno, eta zukalden zemuz moldatzez, egunero ibiltzen bazea eukiko zu ikutua, ez da? Bueno, oinarrizkoena egiten badakit. Bai? Hori esan dezaket. Bueno, gaur ikusiko zu. Moldatzen naiz. Gaur babatxo batzuk ingoitugu, saltxa ehar batekin, kale kurruskaria, eta gero beste saltxatxo bat lagungarri bezala. Eta aldi berian zure obra politoiek ezagutu, eta ea nundik noa iteitun, eta zertarako, ez da? Bai, hori bai. Adi lagunak, ez moitu hortikan. Bueno, lagunak eta Inge, garatuko izuet pausuz nundik noe biliko gehan errezetakin, bale? Bueno, hemen babatxo batzuk ingoitugu. Eta babak ingoituguna da lehendabizi egozi. Gero ur hori gorde ingo deu. Zergatikan, saltxatxu egiteko erabiliko deulako. Ingo deuna da tipulina ondo erregozi, oliotan, behin txukuna da honian, botako jou urdai azpikoa txikituta, bi buelta eman, irin pixkat, sukaldatu, ardo zurila, ligatu pixkat, eta gero gelditu zaigun zukuare bai botako diogu pixkat, eta ingo dugu, belute bat deitzen dana, saltxatxo bat, babantzako. Eta gero horrea ingo duguna da, baitare, arrautza eskaldatua, eta babatxon gainean jarri. Baina plater hori laguntzeko beste pare bat gauza ingo ditugu. Ingo diogu, kale kurruskaria, oso errez ingo deula, kale hauei ingo digun gauza bakarra da, olio pixka bota, gatza pixka bota, eta 110 gradutan labian jarri deshidratatzen. Asuntua da deshidratatzia. Eta egin behar dugu 110 gradutan hola koloria eta hobeto aguantatzeu, eta gio errexago deshidratatzea eta dena kurruskari. Temperatura gehiago ematen baiou, bastarrak erreko zaizkigu, marroia jarrikoa, kurruskari gelditukoa, baina zatarra gelditukoa, bale? Orduan, bueno, hau izangoa gero platerian gainean jartzeko. Eta ingo deuna ere bai, saltxatxo bat urdai azpikoana, eta hemen ingo deuna da, belute horren antzeko bat, baino irini gabe eta lodituko una patata izangoa. Hemen ingo deuna da, bai tipulina eta porrua oliotan goxatuko ditugu, ondoren botako dugu urdai azpikoa dadotan inda, eta behin, goxatuta dakaunean, ingo deuna da patata pusketetan bota, ardo zuri pixka bota, salda, eta utziko dugu goxatzen. Behin goxatuta daunean, gatza eta piperran puntua jarriko dugu, birrinduko dugu eta iragatzingo dugu, fin-fina usteko. Orduan, plateran jarriko dugu saltza hau, fin-fina izango dela, salda bat bezala izango da, eta gero jarriko dugu baba gainen eta kurruskaria rematatzeko historia. Ados? Zenba gauza, taldi berian itzin inbiar dugu, Gelditu gabe, Bingaina iman berdio. Bueno, lanian jarriko gara, nik hau eixe egosten jarrikoet, ingo detena da gero hau potxatzen jarri, eta zuk ingo jasuna da, behitu. Ingo deuna da kale hoi prestatu, eta ia, laberatuko deu, suabe, juteko lehortzen, deshidratatzen esaten dana. Eta hemen ingo deuna da, kale hartuko deu, sustrarrau kendu ingo diou, eta hola osoi kanalko genuen jarri, baina bueno, errexago iteko, erditikan moztuko deu horrelaxe, justo erditikan, eta ja horrelaxe jarriko ditugu, bale? Hemen txe jarriko ditugu bitu gauza bat ingo dugu. Dena ondo nazteko eta olioa ondo emateko,
prestaz kasunian, hemen jarriko dituzu. Gero honea olio botako dugu gatza, entxalada bezala nastuko dugu, eta gero ja jarriko ditugu plakan gainean, Ados. bale? Ados. Venga, hoi zure kontu, nire kontu hau esan duen bezala egosten jarrikoet, eta tipulinare bai goxatzen jungo naiz. Eta aldi berean kontatu behar diguzun, horrek harrituzun, ilustrazioiek, zehazki zer dian, diska baten tamaina daka, diskan portadak dira, edo posterrak dira? Ez dira, posterrak dira. Posterrak dira, vale. Bai. Lehen da bizi ezin nintzen, bueno, 7 urte daramatzat ja posterrak egiten. Vale. Oso euskarri polita iruditzen zaidalako, eta ni berez diseinadore grafiko gisa hasi nintzelako. Vale. Orduan gero ilustraziora pasa nintzen, pizkat gehiago, eta posterrak betidanik interesatu zaizkit. Orduan, lehen da bizi hasi nintzen, ohiko formatuarekin, hori, lauki zuzena dena. Bai. Eta gero, Bai, hola ikusten deunean karratua arraro, ite zaigu posterra deitzia, ez da? Bai, eske ja da deitxatik modu berean, bestela izango litzateke ez dakit ze Berez eukiko zuen beste izen pertsonal bat ez da nian lauki zuzena? Ez dakit. Beraz, guztia biltzeko izen batekin, posterrak. Poster hitza utzi dut. Ados. Baina egia da ez dela ohiko formatua. Baina eske beste posibilitate batzuk eskaintzen dizkit. Bai, ematen dugu gauzat esate guenean, ja era bate izan behar dula. Baina hori ez da hola bizitzan. Ez da hola. Batzuk talan dazkau guk burun sartuta gauzak, baina ez dia beti hola izan behar. Eta bueno, eta posterra zenentzako dituzu eta noiz indakoak dira. Bueno, posterrak enkargatu dizkidate, proiektu bezala diseinatu behar izan ditut, baina hauek konkretuki izan dira 2 poster karratu horiek handiak direnak, nire proiektu pertsonalekoak dira. Eta gaiak zeintzuk diren adibidez, ametsak, emozioak, animaliak, natura, gustatzen zait baita ere, alako gauzak. Edo interesgarria iruditzen zaidan, abidai bat egiten Orduan, badut. poster horiek zuk zerotik hasi zea eta hori sortu dezu. Bai, lehendabizi marraztu. Lehendabizi marraztu. Marraztu paperean, Vale. Bai. Vale. Ze politak dian, ze personalitatea dakaen egia esan. Esker. Eta hor adibidez, simbologia asko ikusten da. Bai, ematen du ez dakit. Bai, simbola gustatzen zaizkit gauza komplexuak esan aldi ditugulako ikur simpleekin. Vale. Orduan, kultura ezberdinetako simboloi buruz ikerketa bat egiten dut lehendabizi, eta gero aplikatzen ditut poster batzuetan. Bai. Eta ikur hori topatzen ez badut, asmatzen dut. Ados. Takitxo. Hori nahi nizun esan, ikur horrek zer esan nahi badaka, edo ikur hori zuk inventatutakoa da, eta guk gaur inventatu behar diau zer esan nahia, edo nun baitetik harrapatzen dituzu. Gehienak, existitzen dira. Adibidez, alfabeto ezberdinak, runak, edo alakoak, letra ezberdinek, esan nahi ezberdina daukate, eta batzuetan naturarekin erlazioa daukate, edo elementuekin, naturako elementuekin, edo alakoak. Eta horiek gehiago harrapatzen dituzu, ezta? Naturakin bat dihoa zenak edo, gehiago gustatzen zaizkizu. Bai. Ados. Eta Inge, zuk adibidez gero ere egiten dituzu kolekzioak eta erakusketan dazkazu erakusgai, edo zure sare sozialetan eskaintzen dituzu, edo nun saltzen dituzu edo? Beitu, saltzen ditut, erakusketak egiten ditut, eta, erakusketak noiz behinka aldu danean. Ze erakusketa bat prestatzea, lan handia da. Lan asko da, ezta? Bai. Jakin gabe zetekin aterako da, gaina, ezta? Hori da. Eta lekua bilatu behar duzu, eta saldu egiten ditut. Online denda bat daukat, baina Instagrametik. Ikusten dituzte, eta idazten diat, eta bidaltzen dituzu. Bai. Ados. Bueno, eta Inge, eta zein da bereizgarrina zue lan bat ikusten deunean zurekin identifikatzeko? Eta ez dakit, kukuzu musunak ikusten ditugunean segituan daki, hau Mikel ibili da hemendikan, ezta? Eta ez dakit zure identidadia zein dan. Ez dakit begitxo horrek zozen nahi du esan, ezta? Bai. Elementu batzuk errepikatzen ditut. Adibidez, 3 begi marrazten ditut, sentsibilidadea edo adierazteko, ikusten duten 2 begiak. Eta gero 3. bat ikusten ez dena, baina hortze... Bai. Eta nola jakin, kolore potenteak erabiltzen ditut, formatu karratua erabiltzen dut, animaliak daude, edo ikurrak agertzen dira, alako gauza raro, samarrak agertzen dira batzuetan. Orduan, eta, ilustratzeko era baita ere. Pizkanaka ilustradore bakoitzak bere bidea bilatzen du, nola bait. Eta orduan begitan edo kolore berezioietan, edo egia esan badaka edanak ikututxo bat, bai. Bueno, hemen txeingo deuna da, hauek, bota hor sakarrontzian dakauna hor organikoana,
eta hemen emango izut. Gatza eta olioa, esan deun bezala, ingozuna da alinatu entxala bat izango bazan bezala, eta gero jarriko ditugu danak plakatxo hortan irikita. Lehendabizi hemen alinatu entxala bat izango bazan bezala. Eta hau dena, lehen esan dezu lehendabizi marrazke egiten dezula, ez da? Bai, eskuz. Ordena gaiuz, lapitzez, eskuz, beti eskuz. Bai, kuadernotxo bat daukat, eta kuaderno hori normalean eramaten dut leku guztietara, poltsoan eramaten dut, eta estutxe txiki bat baita ere. Eta ideiren bat etortzen bazait burura, saiatzen naiz, hortxe marrazten, tamaina txikian, eta behar bada, bebai koloreak aukeratzen, ja momentuan bertan ere. Eta ez baezu gainean eramaten gero zehaztu itez aizkizu? Mugikorrean apuntatzen dut ideia, bai. Zure poltsan ere bikotiena bezala, Doraemonden poltsa bezala, no? Danetik ateatzen dezue poltsatik. Ez, bakarrik mugikorra eta kuadernoa eta margoak. Bale, nahiko ondo. Elke gainean egin bikote ez ere, eta boltsan daka, eta ni sartetezkoa, lau aldiz, gauzak ateatzen ditu, eta ez topatzen da, zuek dakazue arte batea, hemen daka, sartu esko eta gainatea ito, aurrenengoan. Poltso txikia gustatzen zaizkit. Poltso txikia, jope. Bueno, eta zerrek inspiratzei zu zehazki? Normalean, gauza ezberdinak egitea, kalera ateratzea eta paseo bat eman ez mugikorrari begira, baizik eta, ez dakit, eraikinei begira, edo bidaiatu, edo alako museotara joan. Pilo gustatzen zaite erakusketak ikustera joatea, edo kontzerturen bat entzutera joatea, alakoak. Musika eta artea azkenean. Eta pentsatzen naturakin esan dezula, naturak ere bai inspiratzen zu, adibidez basoa eta jutezea mendira, ondartzara, eta horre bai. Eta animaliek, eta, alako sarma berezia dutela irutzen zait. Eta, eta asko aldatu da, esan dezu ja urte batzuk basoa zela, hasieratik honea desberdintasun asko topatuko ditugu zure lanetan? Bai, segurazki, bai. Hasieran behar bada simbologia hutsa zen, eta orain pizkanaka, joan nintzen ilustrazioari gero eta garrantzi gehiago ematen. Orduan ilustrazioak okupatu du gero eta leku gehiago posterretan. Ona. Bueno, hemen earkigoaz, inbiar deuna du behitu, Bai. Erraz ingo zu hau. Hartu horrelaxe, nagazu sartezkakin, edo eskutxokin, xoabe ere bai, eta horrela jarriko ditugu denak. Horrela jarri. Sakabanatuta pixkat, ondo lehortzeko, eta hola jarri hostian, labian sartuko ditugu. Bueno, eta Inge, hau guztia, pentsatzen dut ezberdina izango dela zure lanak iten aizanean zure askatasun guztiakin edo enkargu badanian, ez da? Oso ezberdina da bai. Aldatuko dia historia, etxeako egiteko bazkaia o ja enkargu bat entzako bezala, ez da? Oso ezberdina da bai. Azken aldi honetan, sorte auki dut nere gana etorri diren bezeroek, utzi datelako askatasun handia. Edo behar bada gustatzen zaielako estiloa, edo Instagrametik deskubritu dute, edo webgunetik deskubritu dute estiloa, eta gustatu zaie, eta eskatu diate horren inguruko lantxoren bat, nire estiloan, eta orduan hori da gozada bat. Eta hor lasaiago egiten dezu lana, eta gauzako beto ateltzen dira, eta hor zure identitate propioa jartzen dezula, ez da gaina. Bai. Eta gero beste batzuetan, moldatu egin behar zara. Eta kitxo. Eta lana da, eta aurre egin behar da, ez da? Bai, hori da. Bueno, lehendabiziko urratzak eman ditugu, Beitu, tipulina goxatzen dakau, ez deunai kolore gehiago hartzia, gero inbiar deulako saltxa prestatu, hementxe hauek egosita dazkau, ingo deu iragatzi eta ura erabili hemen gure belutia martxan jartzeko, eta hau ingo detena da labian sartu. Bale, labian sartukoet, horrelaxe, eta dao, 110 graduta, lasai jungoa. Denbora pixka berri izateko, ungo geha ikusten kale danak ez dia berdin egoten, baino ia ordu bete biharko, Eta ingo duna da bitartean erreportai bat ikustea jungo geha, ados? Eta zehazki jungo geha patxikuenea jatetxea, eta zein goigue, basio ze goxo-goxoa. Oazen ikustea. Kaixo Joseba, Aitor Mantenora naiz, hementxe gaude Lezon, gantxuzketan, eta gaur kutsiko dizut patxikonea jatetxea. Ongi etorri. Patxikonea sortu zen, aita beti baserrian lan egiten zuen, eta lan asko, minio, oso gutxi, ez? Eta intzien nire amai, entzien eskonduta hondikan,
aukeratu zion, nahi nahizun jatetxe bat sortu bilek elkarrekin, ez? Eta, bueno, hasi zian, 1973 zakaten arrakasta asko, eta aita boiten zion bere anaiai launtza eskatu, ez? Eta beste aldizkatu zion launtzak, azkenean elkartu dintzian anaiak, eta entzuten ja patxikoenea matxan jarri. Baserri hau, ditugu planoak eskusintakoak 1855 urtekoako inguru hortan. Baserrenek izena dauka Zaizarburu. Eta, bueno, izena jarritzen patxikoenea, zetik, bueno, nire aiton bat, patxi izun izena, eta gizona hundi zen, eta beti, inguruan, beti, baserri gaintxian, beti patxiku bizitzen tokian, ez? Eta horregatik ja izena jarria zion, jatetxena, hasi milionetik. Gaur egun, bigarren generazioan, nire nagomen nire emaztean launtzarekin, eta, bueno, familia bezala kontzen dugu, lehen beti izan du da familia handi bat, eta segitzen dugu hila hortan, ez? Gaur egun ditugu hiru komedore, hau da principala, dakaguna, gero beste bat dakagu portxe bat, piztarerakin, eta gero genuen, duela urte batzuk, terraza onditxu, ez? Terraza bat, horrek bazkaltzeko bakarrik ematen dugu udaran. Jak ikusi dugun pixkat goe historia, oan jogu batzuk aldea, platertxo bat prepatzera, bale? Gaurko rezeta da, lekak, tagleteleak, eura espikoa, arroz faltsua eta pinazperekin. Azteko, lekak moztu bertugu tagletele formarekin. Eta gau dingu ditugu egozi pixka bat. Platertxo hau, gure jatetxean, ja baditu, 15-20 urteko bizitza, Hau hasi zen, etxean, alabakin, berda imaginazio pixkatu miai jaten emateko, eta zeginen, lekak mozten tagletele formarekin, eta espagueti de bainaz. Zatai batean, jarko dugu, ipiniko dugu batxuia, gure espikoekin, saltatuko dugu dena, eta ja botako diogu lekak eta pinazpiak. Guk dakagu dena kartan, eta dakagu dezake menu bat, ez dakinak zehan, denetik jateko pixkat, ez? Gue bezeroak gehien azkartzen dutenak, izaten dira, olagarrua parrillan, bixigua, baita zapua, eta noski txuleta. Mengo importantiena. Parrillan ez dago eskuik. Produkto txarrakin ezin da onain. Onarekin, posibilita txartu parrilleruan eskuakin. Bino, txarra ona bihurtu ezin da. Dena prest dakagu, ja hasiko da montajearekin. Lehenbizi jarriko ditugu lekak eurespiegoa eta pinazpirekin plateran, lehenko dugu geho pure pixkat jarri eta gainean gorringoarekin. Eta ematen du arroz plejitxo bat, horregatik izena doka arroz faltsua. Eta azkenean bukatuko dugu gatz beltza pixkatekin. Joseba, hemen dakagu harko platera. Bakizute, dazatzeko, noa etorri beren, patxikoen erretekira. Karrik asko eta horren arte. Hau, Paitor, nahuzi, eundoko platera prestatu ezu, Zego, xua, eta zei ideia horretxian gero, baina txoi egiteko, eta gero arrautza berezi hori. Egia esan, irrikitan gatu geha, dastatzeko, baina guria prestatu berko dugu, zeo ze jateko. Bezarka da hundi bat. Bueno, hemen indeun bakarra da, babatxuak atea ditugu eta iragatzin ditugu. Hemen dazkau, barrundak hau zukuakin, zuku hori pixkat erabiliko dugu, dena ez. Bale, bihar deuna. Hemen dakau tipulina ondo goxatuta, berta botako dugu urdea espikua, gero irina, txakolina eta gainuntzekoa. Eta hemen inbiar deuna da, saltxa martxan jarri. Ingo dezuna da patata zuritu, bale? Patata zurigailuekin edo labanakin. Zurigailuekin. Zurigailuekin. Hemen txedakazu. Honek zerraduna da eta hori lixua da. Eta hemen ningoetena da nik baita ere, tipulina eta porrua martxan jarri goxatzen. Bueno, eta aldi berian jarraitu berdeun bingainai ematen, bale? Osondo. Hemen hartuko ekazuelatxua, jartzeko goxatzen barazkik. Eta bueno, ikusi ezare sozialetan nola uztartzen dituzun, bueno, zure ilustrazioak musikakin batera. Bai. Nola egiten dezu hori? Oso berezia da historia, ez da? Bai, batzuetan zaila da, eta beste batzuetan ezinezkoa da. Bai, Baina, proiektu pertsonal bat daukat, eta partitura grafikoak eratzen ditut, gero musika egiteko.
eta zer dira... Zer da zehazki partitura grafiko bat? Bai, beitu, egiten dudan konposaketa grafiko bat da, batzutan oinarrizko ikurrekin, marrekin, edo kolasak dira, arkitekturarekin erlazioa daukatenak, eta gero, konposaketa grafiko horiek aitzaki hartuta, ikertzen ditut, erabaki batzuk hartzen ditut, eta musika jartzen diet. Jope, eta musika hori, oso pertsonala izan behar du, beste ilustratzaile, beste musikero batek hori ikusita musika hori aldu atera? Ez. Erabaki pertsonalak dira, eta nik aukeratzen ditut akordeak, nik erabakitzen dut zein izangoen prozesua, ze material musikala sartu, erabili, ze baliabide erabili. Egundoko imaginazioa, biharrezu hori aktoratzeko, ez da? Horregatik da proiektu pertsonala. Vale. Eta nahi detesan, igual, zuk ikusten duzu irudi hori, proiektatzen diozu kantu hori edo musika hori, eta zuk ikusten dezunean kuadro hori musika hori entzuna alda? Edo QR badaka, edo... Erakusketa bat egin nuen duela urte batzuk, eta adibidez gela baten bosgorailu bat jarri nuen, musikarekin, eta partitura bakoitza. Eta horrela, pizkat esplikatzen, eta jendeak ulertzen zuen. Zertzabait, behintzat ulertzen zuen. Eta ze musika mota sartzen diozu, nola aukeratzen dezu marrazki edo ilustrazio hori, zuriak izan behar du norbaitea hartzen diozu ilustrazio hori? Partitura grafikoetan dinozu, ez da? Bai, hori da. Sintetizadoren soinuak erabiltzen ditut, eta gero, programa bat daukat, eta, halako instrumentu virtualak erabiltzen ditut, orkestrako instrumentuak, eta sintetizadoren arteko nahazketa. Prozesua garrantzitsua da, baina emaitza baita ere. Laukitxotan nin hori. Eta nola aukeratzen dezu ze instrumentu sartu, noiz sartu, nola sartu, ze sortzen da zehazki? Melodia bat, kantu bat... Kantuak ez, batez ere harmoniak eta akordeak izaten dira, oso gauza vertikalak izaten dira. Melodiaren bat badago ere, baina erabakitzen dut partitura aztertzen dudanean. Eta, letra sartu behar zaionean, abesten dezu eta dana? Ez. Ez, partitura horietan ez. Guain goz. Gero beste gauza batzuk konposatzen ditut, normalagoak direnak, edo ohikoagoak direnak. Eta nola sortzen dituzu, nola jutezea hori dena garatzen? Nundik euste jozu, zein da euskarria, o nola... Partitura grafikoen asuntoa, hasi zen, kontserbatorioan, goi maila bukatzen ari nintzenean, nire irakasleak utzi zidan, pizkat, esploratzen, eta, utzi zidan marrazketa, nola baita esateko, eta musika nahazten. Eta proiektu bat baino gehiago egin nituen kontserbatorioan. Eta zer ikasi zendun zehazki? Zein izan dira zure ikasketak? Arte ederrak eta kontserbatorioa. Goi mailara iritsi nintzen eta espezializatu nintzen. Biak batea? Bai, urte batzuetan bai, eta oso urte gogorrak izan ziren. Bai. Normalen bi disiplina egiteitunak gio aukeratu biharri izaten du alde batetik jun, bestetik jun, zein, eta zuk biak gustatu dituzu, ez da? Beti da nik esan diate hori, eta nik ezetz, eta biak egitea balortu dut. Zorionak ez da irresa izaten da. Mi esker. Bueno, hemen urreazpiko bota deu, irin pizkatxoa botako diou, sukaldatuko deu, vale. Hemen, ez denei kolore gehiagi hartzia. Hemen barazkitxua goxatzen dazkat, bota patata ebai bertara. Vale? Bueno, igual, bota bertara. Gero urdaiazpikoa moztuko du eta goxatuko dugu dena pixka murrizten aztean nian. Hemen inbertena da, pixka landu. Energia pixkat emango jot. Vale? Eta bago atxerrek etxarraka. Bueno, eta ze gauza gehiago konposatzen dituzu? Edo musikaldetik bakarrikan horrei ematen diozu? Ez, irakaslea ere banaiz, aldiro. Eta batez ere koruentzako, abesbatzentzako obrak enkargatzen dizkiate eta konposatzen ditut, bai. Oso asko gustatzen zait. Gustatzen zizkita abesbatzak eta abestea eta zuzentzea eta komposatzea. Eta talden batian edo bazaude edo... Abesten momentu honetan ez. Abesten ez, zuzentzen bai. Zuzentzen bai? Bai. Zeizea zuzentzen zehazki?
Zekoru, Bai. Irutasun abesbatza eta Kimets abesbatza algortan. Ona. Bai. Eta gero irakasle ere bai. Bai. Nun ibiltzea irakasle lanak egiten? Egona ez musika eskoletan, kontserbatorioan, bueno, tokatzen denean. Tokatzen denian. Bueno, hemen ikusezu, saltxatxua prestatu deu, Hemen belutetxo hau prestatu deu, eta ingo deuna da, kontu zibiliko geha hemen gatzakin. Zeratikan, Urdarazpikok emango diolako bere puntua. Egia da. Askotan kontu zibili behar geha. Urdarazpiko batzutan oso gatzatua dago, o segun zenbat sukaldatzen deun, gatza botatzen jarraitzen duen, orduan, hemen ingo deuna da guain, zu basu-basuan jarri, eta azkenengo ikutu eutziko deuna azkenengo 5 minutuak, babatxuak barruan goxatzen. Orduan, babak, listo azkau. Ura hau ez dugu botako. Gio, lehortzen nahi bai zaigu, erabiliko dugu pixka gehiago botatzeko, bale? Vale. Hemen hau, ja, dantzan dakau. Egarra itxurartu donek, Hemen arrautzakin ja, hau bila soberan, geratuko zaigu, baina jarriko jo, lasai, jarriko jo. Hemen ingo duguna da, haure bai pixka goxatzen utzi, eta ingotena da, Urdarazpikoa pikatzen jun, horrea bota behar diogulako. Eta zuk, zerrekin lagunduko jazu, a ber. Hemen txingotena da, ni uste erdiakin nahiko izango deula, Bilon artian jungo geha txikitzen, bale? Bale. Nik xerrak ingoitut, ole ingo dut, hau ondo apoiatu, ondo mosteko, horrelaxe, bale, eta bale. Eta ingoitutena da, xerratxo batzuk, eta zu laukitxoak iten lagunduko jazu, bale? Osondo. Venga, hau pasatzen jugunez, eta bilon artian jungo geha txiki usten. Txiki-txikiak egingo ditut? Edo... Bai, beitu, hau horrela seman dizu xerra bat, ina zuen bastoitxo batzuk, eta bastoitxoak iteitugunean, laukitxoak iteitugu, Osondo. bale? Eta abez batzan, zen motatako musika kudeatzen dezu? Musika batekin, irutasun abez batzarekin, musika erligiosoa, euskal folklorea, denetarik egiten dugu. Eta Kimetzekin euskal kantak egiten ditugu, afrikar kantak, oso martxosoak direnak, eta bai, alakoak lantzen ditugu. Etxe aspertzen orduan, ezta? Oso ondo pasatzen dugu. Oso ondo. Bai. Eta nola kudeatzen dezu aste guztia, gauza bat, bestia, dena ondo antolatu beharko zu, ezta? Dena ondo lotuta ukitzeko. Bai, baina gustatzen zait gauza askotara ibiltzea, ez askotara, baina... Hola etxe aspertzen, ezta? Ez naz aspertzen, eta gauza ezberdinak lantzea gustatzen zait. Bueno, hemen ondo aia lantzen, Gure bazkaia, Indeuna da, behitu hau, bota jotenian salda lagain du pixkak isatzia, baina hemen inbiar jotena da, temperatura pixkatxo bat igo. Pixkatxo bat. Pixka bakarrikan, egin behar du, blu. Lasai jun behar du. Bale, haure, aida itxura hartzen. Ondo, egin behar deuna hau, ondo txikituta utzi. Eta zuri tokatzen zaizu instrumentu ikan jotzia bertan? Ez. Abez batzan? Ez. Zuzendu bakarrikan? Pianora biltzen dugu, berotzeko, abotsa berotzeko, eta lagungarri bezala. Laguntzeko, trabaren bat baldin badago, edo zailtasunen bat. Eta ez dezu jotzen instrumentu ikan? Bai, gitarra ikasi nuen Gitarra? kontserbatorioan, bai. Vale. Baina gero espezializatu nintzen teoriketan. Ados. Bai. Eta orduan, baina, noiz binka hartzen dezu gitarra? Bai, etxean. Nire etxean, bai, bakarrik. Ez ditut kontzertuak ematen. Bizi lagunentako. Hori da, bai. Ondo. Eta hau guztia, nondik etorri zaizu hau guztia? Ez dakit txikitatik grina zendun musikakin, artiakin, ez dakit... Azkenean arte guztik pixka loturale badaka, ez da, artista guztik... Gauza bat bakarra ez tezu iten inoiz. Ez, egia da, bebai, bizitza zaila delako, normalean, baita ere, baina egia da, arte ezberdinek lotura daukatela, nola bait. Eta nondik dator, etxetik. Etxetik? Bai. Urasok eta mate zioen, artistak dira ordune bai? Bai, bueno, aita dekoratzailea zen, ja jubilatuta dago, eta betidanik maite izan du marrazketa. Vale. Eta lehen, hasi zenean, ez zegoen ordenagailurik eta dana egiten zen eskuz. Eta izugarrizko obrak egiten zituzten. Eta amak kontserbatorioan ikasi zuen, eta claro, beti, bai amak, bai osabizebak, bai. Nahi arreba gehiago badazkazue, bai? Bai, arreba txikia, bai, bebai artista da. Bebai artista da, Eta kontserbatorioan horren joan, da, zer da imateio, zer artista mota da? Aizpa ere ilustradorea da, bai. Bibolina ikasi zuen kontserbatorioan. Bai, eta orain beste ikasketa batzuk burutzen ari da, psikologiaren inguruko ikasketak eta, bai.
Zakuste bizilagunak, hoi da, hoi orkesta mordu dakaen etxe ondon, Ondo. Eta guztia nun ikasi ezu, nundik noa ibilizea, ez dakit hemengo unibertsitatetan, kanpo atea zea. Bai, Arte Ederrak hemengo unibertsitatean ikasi nuen, Leioako kampusean, eta gero kontserbatorioa, Sarrikon, lehen da bizi, eta gero Bilbon, behintzat. Sarrikon ez zegoen lehen, baina gero eraikin berria egin ziguten, eta Bilbon ikasi nuen, eta goi maila ja Iruñean. Ados, orduan, hemendikan ibilizia gehiena, ez da? Bai. Gero kanpora joan nintzen lan egitera, eta bueltatu nintzen. Ona. Noa juntzinan lanea kanpoa? Agako irira. Noa? Bai, Agako irira. Aga, nunda hoi zehazki? Bai, Holandan. Holandan, La bale. Haya, bai. Bale. Bai. Eta, Holandan, zebil zinen ikasten, Holanen, o danetik Ez, beka bat eman zidaten, Vale. eta lan egiten egon nintzen enpresa baten, ingeniarien enpresa baten, giro artistikorik ez zegoen. Baina, bai... Oso kantariak ere ez dian, ez da? Goizetan daula kantaristia guten. Bueno, probak badaude. Danetik egongoa, ez da? Bai. Eta ilustratu nuen, diseinatu nuen, diseinadore grafiko bezala joan nintzen, eta ilustradore bezala baita ere. Bueno, bauen etorri da, aingura hemen bota du, eta zukal herrian, zukaldatzen. Onna, inge. Bueno, hemen, bagoaz aurreaka, Beitu babak ja zei txura dakaen, saltxa horrek pixa gozatu berdu barazkikero botatzeko txakolina eta baitare salda. Leheno esan dut urdadazpikoa barroa eta goetela, baina hola ikustet lauki txikitan pinta eharra dakaela, eta pena ematei berta bota eta gero birrintzia. Ordu ningo detena da igual, saltza prestatu, birrindu dena, eta urdadazpikoak salteatu eta barroa bota pusketa batzuk eukitzeko. Osondo. Vale? Eta ingo deuna da, bitarten, ja dena aurreatu egunez, jungo gea beste reporte bat ikustea. Eta zehazki jungo gea honekin era, eta bertan beti, aholku bikainak entzutea. Goazen bertara. Aupa Joseba, egunon, Naiana Zonekin Nutrizio Zentroko nutrizionista, eta gaur menopausiaren inguruko elikadura aholkuei buruz hitz egingo dugu. Hasteko definituko dugu zer dan menopausia. Menopausia izango litzateke hilerokoa izateari amaiera ematen dutzen puntua, ez? Normalean izaten da emakumeak 40-50 urte dauko inguru horretan. Sintoma nagusiak, emakume askori eta entzuten jakinak zaten die beroaldiak edo sofokoak deitzen dienak, ez? Horrek afektatzen dago egunerokotasunean, gero bai gorputz konposaketa aldatzen dela, eta gantz kopurua igual sabelaldean pilatzen dalako gehixau, gero bai genital aldean eta lehortasuna eta nabaritzen da, lo egiteko zailtasunak eta bai nabaritzen dira gehiago, edo losakon egitea edo askotan esnatu, eta txisa egitera bai askotan esnatzeko probabilitate hori handitzen da, ez? Kolesterola be bai, azten diela alterazioak egoten baloreetan, ez? Sintoma pila bat dauz, baina horrik izango lirateke normalenak edo gehien ikusten dienak, ez? Egia da, menopausia dela bizitzan eduki behar dugun fase bat, ez? Eta hori ezin dela aldatu. Baina egia da, elikadurak edo bizi estilo osasungarri batek, alterazio horrek apur bat arintzen lagundu aldauela. Guk gehien resaltako gauna izango zen proteinaren konsumoa. Gertatzen da, adin horretan emakumeak hasten diela muskulua galtzen, muskulua eratzeko gaitasuna apur bat gutxitzen dela, orduan proteina iturri egoki batzuk egotia gure elikaduran, eta hori indarrariketekin bebai alternauta, igerri da hobekuntzak nabaritzen dela emakume horren bizi estiloa. Adibidez, arrautzen konsumoa oso interesgarria izan alda bizitzako etapa honetan, gozarirako adibidez arrautzak hartzea oso interesgarria izan daiteke, holan ja azetasuna ematen duzkoelako eta proteina iturri bat sartzen ari garelako baiago izango izetik. Gero bai, gantz osasungarriak dituzten elikagaiak hartzea be oso interesgarria da. Alde batetik arrain kontserbak ditugu, ez? Adibidez, omega 3 aberatzak dienak, eta honek inflamazioa arintzeko bai lagundu aldauie. Arrain urdineta aparte, oliba beti izango da interesgarria gure elikaduran sartzeko.
Barazkiak eta ortuariak sartzea oso interesgarria dago etapako, bizitzako etapa guztietan, eta hemen be askoz gehiago, ez? Zuntzean aberatzak die, vitamina eta mineraletan bebai aberatzak die, eta horrek bebai transito gastrointestinalean laguntzeaz gain, gaixotasunetatik saihesteko, eta mineral eta vitamina horrein behar izan horreitan laguntzeko be erabilgarriak egitea eragiten dago, ez? Frutak beti izango die elikagai oso egokia, bizitzako etapa guztietan bebai, eta menopausian zer esanik ez? Aguakatea adibidez izango litzateke fruituen taldeko elikagai bat, baina gantz perfil oso egokia daukona. Hormonen funtzionamendurako eta oso interesgarria da. Eta horrez gain, azitasun sensazioa ematen duzku. Fruitu lehorrak, gantzetan be aberatzak die, proteina iturria be izango die, eta ordu tarteetan jateko be errekurso interesgarria izan aldi. Hemen daukagun pistatxo honek, edo almendrolak, intxaurrak, eta gero zerealen konsumoa estrategikoa izan beharko zala bizitzako etapa honetan, insulinarekiko resistentzia handiagoa nabaritzen dalako fase honetan. Orduan adibidez, zereal integralen konsumoa sustatzea oso interesgarria litzateke, grano forman hobeto, ez? Baina prestatuko dugu garai honetan dauzen pertsona guztientzat egokia izan aldan gozaritxo bat. Ikusten duzuen moduan, hemen daukazue menopausia garai honetarako aproposadan gozari bat. Dauka, ogi integrala, zerean integrala egunerokotasunean sartzeko modu bat dalako. Beste alde batetik, aguakatea jarri dugu, gazta freskoa, proteina iturria dana, eta kaltzioan aberatza dana bebai. Eta antxoa bat gainetik, omega-3an aberatzak dielako arrain urdinak, eta gero egingo dugu fruitu lehorrak eta fruta eramango dauen jogur natural bat, orduan botako duguna da bolo honetan jogurra, fruitu lehor batzuk, eta kiwea eta marrubiak ere botako duzagu jogur boloan. Honek izan die gure gomendioak menopausiaren ondorioak arintzeko, eta, ondo ibili, espero dugu baliogarriak izatea, eta beste bat arte Durangoko honekin nutrizio zentrotik. Mila esker, egia esan zuen aholkoak beti baliagarriak dira, eta egia esan, gorputak eskatzeu, gara bakotzian zehoze, eta sasoian sasoiko gauza jan berdia. Egia esan, aholku bikainak, eta jarraitu guri aholkuak bialtzen. Besarka da hundi bat. Gurian jarraitu behar dugu. Hemen indeuna da. Beitu, hauek ateitu gula betikan. Zeratikan, beitu? Beitu ze musika dakaen, Ja lehortu zaizkigu. Hemen dakauna da, ja babatxok lanen, eta beitu, gehiagi lehortzen juten bat zaizkigu, hemen lagadeu urpiskat, behaiena, eta botatzen jungo gea. Gehiagi gabe, txirreki txarraka, eta dastatuet eta gatza puntxu-puntxuan daka, Ez dio gehiago bota bihar. Bale, hau listo. Hemen ura jarriet irekiten arrautza eskaldatzeko. Eta hain bihar deuna da, beitu, hemen txe. Botako dugu. Ardo zurila. Hemen baitare beitu zer dakaten, Leheno sobratu zaizkigun urdaiazpiko izkina, koipek eta horiek hemen lagaitu prejitzen goxatzeko. Hemen urdaiazpiko saltxatxo hau iteko. Eta guain, hau bota hostian. Errex, beitu patataia biguina dazkau, inber deuna da salda pixka bota, eta ingozuna da hau dena ondo birrindu, bale? Inge? Oso ondo. Ingozuna da hau dena ondo birrindu, ingo duna da iragatzi, hor dakazula iragaz gailua eta beste lapikua, eta hemen dakazu birringailua. Birrindu eta dena iragatzi, eta gero ingo deuna da hau ondo tostatu lapikuan, eta dena nahastu. Ados? Oso, no? Bueno, eta ni bihar detena da, arrautza eskaldatu eta dena plateraratu. Eta hemen bai, urdaiazpikoa martxan jarri. Eta aldi berian, mingaina, eman bere, urdaiazpiko puxeta derrapatuko zuen, da dantzan jarriko zen. Bai. Musika ingo dugu orain. Musika ingo dugu. Zukalde musika asko dago, Une oro gainea. Bueno, eta aldi berian, kontatu berdiazu, zuk eman egurra, entzuten zaizuta, Bai, ederto. Zein izan da indezun, obrai bereziena, beti dakazu artistak zerbaitola berezi egin dezuena eta ez da xarmangarria izan dana, ez da? Bai, ekarri dut gaurkoan
Eta asko gustatzen zait horko poster, bi txoriak dauzkan... Eta bihotza dakana erdian. Bai, bihotz deitzen da. Ados. Oso samurra. Bai. Bihotza eta bien... Bai. Asmatuta zegoen ja hori. Zer, jauzuak, enarak... Edo hori ere inventatutako txorien bat da. Bai. Txoriak dira, besterik. Txoriak dira, bale. Eta hori nire proiektu pertsonalaren aldetik. Baina bai ekarri dut horko txikitxo hori, eta izan zen enkargu bat. Eta oso enkargu polita. Arribitzi izeneko... Hori bi bihotza, bi buru. Bi buru, bai. Bi musikari dira. Bai. Talde bat da, Arribitzi izenekoa. Eta enkargatu zidaten ilustrazio bat. Eta horrela ikusten diet. Instrumentu pilo jotzen dituzte. Eta, alase errepresentatu nituen. Ona, bai. oso polita egia esan. Bai. Egia esan denek dake xarma edarra. Eta baldakazu zerbait ezatezuna gustatuko zitaizula itia adibidez. Zerbait ezatezun, jode, gustatuko zitaiten ez dakit. Artista hauentzako zerbait itia, o beste ontako beste zerbait, edo ez dakit. Behar bada muralen bat eitea. Muralen bat, zozeola... Muralan ere ondio izan behar due bai? Alda mural txiki bat. Ertaina, edo txikia, bai. Ez gara komplikatuko. Garrantzitsua. De la sencillez al éxito, zateana, Ondo. Bueno, honben ura espiko usaile harra da. Hori? Bai, pizkana. Berrendu, eman. Eta guantxe zer dakazu esku artian? Zerrekin zabiltza, adibidez? Grabatu bat prestatu behar dut, sari gisa, emoteko. Bai, grabatu bat? Bai, grabatu bat. Oraindik diseinatu behar dut, eta, hasi behar dut proiektuarekin. Eta gero musikaren aldetik, moldaketa batzuk prestatu behar ditut. Bai. Eta gelditu gabe zabiltza. Bai, hori seinale hona da, ezta? Bai, beti. Seinale hona. Hemen inberretena, arrautza huia badakau, platera hemen dakau, platera aratzeko, eta hori iragatzin behar deu, bale? Hemen ateratzeko, hau jarri etorrela, arrautza, xamur-xamurra gehatu zaigu, baino ur hori kentzeko gola iten dut. Hemen utzi, segundutxo bat, gero platerian jartzeko. Bale, hoi listo dakau, hau ere listo dakau, eta ordarazpikua pasata dakau. Bale, Inge, gaur egun badator, eta zure deika dabil hau, zure deika. Bai. Hori listo, bota honea hueltan, bale? Mingaina bat hartuko deu, erresago ibiltzeko. Bale, hori atengo deu, arrisku ikese ukitzeko. Espada ere. Haure honea. Egia esan zeu zedakan honek bai, ja urda espigona, Nola bota dion beste urda espiko pusketa horiek. Vale, hola. Eta guain, pasaio zu hau horrelaxe. Traka. Eta, bagoaz, platera eratzea. Hementxe. Azpin, sopatxua bihardet. Ordun, segundu basai egongo bea. Lasai. Hemen, inberdetena da, azkenengo dastaketa. Hori nola gehatu zaigun. Gozo-gozua dao. Oso ondo, usaitzen du. Pizka botako jot, tanto botako jot. Jo azpilan urda espiko mordo bat dao, baina igual du. Saltza hori urda espikoa danez, xoxua ez du egon bihar, Gatza pixkat euki behar du. Eta, bani joare bai, bestia leheno esan eta astatu etela, baina berriro da astatuko da. Ondo. Bueno, eta Inge, zuri topatu nahi bai zaitugu, zure lanak nahi baitugu, nundik nua ibili behar gehan? Nun topatuko zaitugu? Batez ere Instagramen. Vale. Da. Utsi, listo dakago. Instagramen Inkeborgen. Inke? Inkeborg. Inkeborg. Karekin eta G amaieran. Vale, eta zer da hoize aski? Da izen artistikoa Ingeborg, baina ink tinta esan nahi du. Vale, eta Borg? Nere izenari buruzko informazioa bilatu nuen. Nere izena euskalduna da, baina ez dauka inolako esan nahirik. Eta badirudi, alako herrialde nordikoetan Ingeborg izena dagoela. Eta gustatu zitzaidan pilo. Ze ona. Bueno, hemen txedakauna da. Urdara espiko saltxa. Vale. Gero, gainetik botako izkio babatxo batzuk hemen belutiakin gixauta. Vale. Horrelaxe.
Ai, ama, errein duguke bai, gaurkoan. Oso ondo. Guain hemen, utzi deun arrautzatxo hau hemen. Suabe. Bitu nolakaun gorringoa, Oh, marmelada bat bezala. Eta gero hemen, jan aldezu sekula kale hau. Ez. Tori, bitu. Jopa, pipatxoa bezala. Bitu zeko xua da. Oso gozoa dago. Oso gelditzea. Bai. Ba, lagunak, hemen txedakau, Inge eta Bilok, indeun platera 1000 esker zuek horre oteagatik, eta horrek berdia badaka, baina brillito pixka faltau, olio tanto bat zugotako eskite borrela, eta listo dakau. Bueno, lagunak, besarka da handi bat, 1000 esker horre oteagatik, eta Inge, zu jarraitu goxatzen, lasa, ez da zerretan goxatu arazten, eta olako gauza politak egiten. 1000 esker. 1000 esker zuri. Agur.